Hasiko naiz. Berriz ere. Tuku, bai, tuku. Baztan argisa, zenbateraino hartzen duzu zure burua, txuku-txukutzat. Bada hor, sustraia edo, bai, badut portzentaia bat, nik uste, 130 txuku-txukua, 170 bortziritarra. Bizitzeko toki bakarra aukeratu beharko bazenu, Baztan Madrid edo Santa Cruz de Tenerifekoa, argi dut, nik zartu nahi dut, hau amak ez dakit aituko duen edo aitu nahi duen, nik Santa Cruz de Tenerifen zartu nahi dut edo Irland bederen. Badakigu musikazale amorratu azarela. Zein uste duzu dela, egongo euskal musikaren panoramako talderik interesgarriena eta zergatik. Nakar deitzen da taldea? Nasker nesken taldea. Eta uste dut ekarri duela freskotasun handia musikagintzari. Eta, bide lagun, nire kanturik adituena da oraintxe bertan. Eta kontrakoa, aipatu gainbaloratua dagoela uste duzun talderen bat. Ez gain gestoak izango, ez duzepen euskal panoramako ongi da. Talde bat izan behar. Hau kostatzen zait gehiago, La Oreja de Van Gogh. Zabait errategatik, Zein musika banda jarriko zenioke zure azken poesia liburuari. Oain lantzen ari naiz azaroan aterako den liburu bat, sua itzaltzen bada deitzen da, eta baditu kantuak. Eta horien artean, Bloin taldearen Otsaila.